Xavier, ondo ezta? Tira, praktika desente falta zaik oraindik, ez? Praktika? Honek solfura zerren ez daki. Zer esan duk? Ei, Manuani, lasai, Xavier. Zul, lasai egon, baina ni noa baino nik nahi dualako. Vale. Jehovaren testigo bazara sentitzen du bisita daukat. Txakurrak askatuko ditut. Gorka, ni naiz, Claudio. Claudio, barkatu. Askotan piloto automatikoa jarrita irekitzen dut eta despistatu egin naiz, baina aurrera, segi, lasai. Uala, tio, hau txabola daukazuna, txoa. Bueno, ETV-en lan egiteak gauza hauek ditu, Zuk ez daukazu horrelakorik? Nahi bai. Bera nor dagoen? Ana, Xabi! Claudio Landa! Aspaldiko! Zemu, WhatsAppek da lido. Bai, hartu nuen, baina aspaldien ezkara geratu, ezin tarterik hartu gizona. Barkatu, kaixo. Gauzatxo bat, hiruok gaudenez, pentsatu du sorginen lantzari buruz hitz egin genezakela? Horretara etorri gara. Sorginen laratza, ETV bateko lehenengo late nighta, 89ko irailean jaio zen. Eta euskarazko katearen bandera ontzi bihurtu zen luze baino lehen. Xavier Euskitze, Claudio Landa, Estitxu Fernández, Ángel Alkain, Asier Ormaza, ni neu. Asko pasatu ginen plato hartatik. 6 urtek eta 400 eta 450 programak horretarako eta gehiagorako ere ematen. Estetikoki aldaketa nabarmen xamarra sumatzen. Onera do txarrera. Bueno, bilakaera bat izan dugu. Bai. Orduan hilea geneukan, horrek ez dauka konponbiderik. Baina hemen ikusten ez dena da nik gehiago gogoratzen dugana. Gogoratzen alduzu? Ondorengoa. Egunero irteten ginen. Egunero. Presari gabe. Irten esan nahi dutxut, juerga egiteko. Afaldu eta gero juerga egiten genuen. Horregatik irtetzen zen horrelako programa politia. Gogoratzen duzu, gainera ikusten ez den beste gauza bat gogoratu dut. Atera baino lehen, backstage egiten zenuen keinua. Horrean, eta ala. Aizue, markatu, hiruok gaudenez, nire biolontxelorako azken konposizioa joko dizuet. Oso polita, oso luzea da gainera, asko irauten du, baina nik uste gustatuko zaitzuela amor handiz prestatu baita.